Arratsaldeon Deikaztelutik, gaurkoan lehen aldiz ados pilota Deikazteluko jaietan. Hementxe Nafarroa bete-beten, eta bueno, Udara CaixaBank bueltan da ez, aurreko astetan, Udara CaixaBank bete-beten ibiliga, gero tartetxo baten plazaz plaza txapelketari tarte handixegoa eskaini diu, egi da, gaur goizen plazaz plazake beste jaialdi bat izan dula Tirapun, han izan die Aldaregia eta Agirre Natale eta Maiten kontra, gaurkoan 22 eta 20 Aldaregia eta Agirrek garaipena eskuratu due, eta handit zuzenen Deikaztelura, eta hemen Udara CaixaBankeko partidu bete-betea, bi bikote handikin, sailkapenen oso goien dauden bikoteek, beraien partiduk irabazten joan dien bi bikotek, Ainoan eta Leiren kasun jokatutako bi partiduk irabazita dauzkea, eta Mailin eta Amaian kasun berriz, bi jokatu ditue, eta bi oitatik lehenengoa galtzea egokitu zitzaien, bigarrena ixe irabazi zuen, eta puntu garrantzitsua da bi bikotentzat ez. Beti gogorazten du, baina txapelketa honetan semifinalik ez da, finalera lehen bisailkatu bakarrik igaroko die, eta horrengatik puntuk sekulako garrantzia dauke, eta gaurko puntue bibikoten arten oso lehiatu izanen da, eta partidu handi ikusteko gogotxu etorri gabertara ez. Lau pilotarik beraien maila ematen balin badue, partidu handi ikusiko dulakoan gaudelako. Beroketa lanak ongin da, nik uste lau pilotarik prest daudela, eta ordoaz partiduri hasiera emateko asmotan. Gorriz gaurkoan Mai Barrokal eta Mai Arrastia, epailelanetan Maite Ruiz de Larramendi Mujika, eta urdinek berriz Ainhoa Ruiz de Infante eta Leire Galeano. Txapak kolore gorrie erakutsi diu, lehen sakea bikote gorrintzat, beroketa lanetan osongi probatu ditue pilotak, eta argi zeuken hasieratik Maiek ze pilota atera naizun, eta hortxe prest lau pilotarik, urdinek pilotari behidatu, zein den aztertzeko, eta momentu batik bestea partiduri hasiera emango dioa lau pilotarik, eta sakea Maien eskutik momentu batetik bestea. Pilota ongi eragin. Sake ona, ezker paretan 6 terdi ingurura, Leirek jaso. Maiek ongi atzeatu, Leirek eraman. Maiek bixi-bixi, gerri-gerri jota, 5 terditik, Leirek ere hori eraman. Beste pilotaka zabaleago ingoan, Ainoak, jaso. Maiek zabaletik zabalea, Ainoak boleaz bikain. Amaiak ezkerretik eraman. Amaiak jaso, pixkat atzeratuz, Leirek bikain gerri esartuta. Amaiak luze-luze. 6 kuadro ingurutik, horre hori gelditu intzaio baino ongi eraman pilota, Maiek eukezak aukerakoa, moztu, Leirek jaso. Maiak hankata, Ainoa eta dalauntzea, luze Maiak. Mai berriz, bikain gerri-gerri jota, 6 ingurutik, Galeanok eraman. Mai baztertu intzaio, guain eukiko du Ainoak lehen aukera erasora pasatzeko, txokoan dejada osona, eta Maiek hor defentsalanen txapara. Tanto osona lau pilotarin eskutik ez, berotzeko balioko dioana, egie da agintzen Mai bera ibili dela, osongi moitu dula pilota, baino Leirek pilota guztik eramatea lortu do, Ainoak hor zabalen izan duen pilota zail bat eraman du, eta gero erasoan eukidun lehenengo aukeran, bikain baliatu do dejada horrekin tanto iteko, eta hasiera polite lau pilotarin eskutik. Pilota aldatu dore Ainoak, Saskin beste pilota bat aukeratu do, eta ikusko du ez, aurrekoakin alderatuz
alde handik daun. Erdi-erdin sakea, Amaiak eraman. Beste deja bat Ainoan eskutik, Maik jaso. Beste aukera bat Ainoak. Txokoan, eta bikain bigarrenare eharra ez. Horre saketik agintzen hasten denen, oso arriskutsu da Ainoa. Oso luze sakatzen du. Eta hemen atzetik atzelarik lan asko ukitzen du pilota hori kentzeko. Eta gero, bukatzen asmatzen dunetan, zaila da ez, horrei aurre eitea. Aurrena dejadakin asko behartu du Mai bera, eta bigarren dejada bikaina izan da. Sake ona. Amaiak arrotuta jaso. Leirek eskatu. Mai sartuko da launtzea. Pilota bildu. Leire bizkateru irintzaio. Mai sartuko da jokoan. Gerri jota atzeatu. Beste aukera bat Maientzat. Atzea. Leire kongiraman. Amaiai gaine etorri zaio hor pelota. Hor ez da ongi jarri pilota hortara. Uste baino geixio tira dio gorputzera pilotak, eta hor azken kolpea oso aurren jo dio, eta Zabalez markagailun, 3-3, bikote urdine aurretik, eta sentsazio onak helaraziz hasieratik. Erdi-erdiko sakea, hori gaine etorri zaio, Amaiak jaso, Zabaletik Zabale Ainoak, Mai iritsi, ongi ematen zuen iritsi zela, baina azken pauso bat falta izan zaio horre pilota hori eramateko, hor bertan aiatu da, baina hankak ez ditu ongi jarri eta eskukin bakarrik bota dio kolpea, eta ezin izan du eraman. Hasiera osona urdinen aldetik, eta horre konfiantza, Ainoa normalen nola hasten denen horre konfiantza ematen dio jokalditan eta asmatzen seitzeko, orduan igual bikote gorrik tanto hau ikusi beharko lukea ez, iten duen edo kontrara urdinen alde erortzen bada igual geldi alditxo bat eskatzea komeni. Sake osona, 7 kuadrotik, horra Amaiak pixkat duda indo ez, ezkarrez edo eskubiz jarri, duda pixkat indo eta horre duda indun momentun, pilota azkar etortzen da, oso atzen zeon hemen 7 kuadro ingurutik, eta eraman gabe gelditu da. Berriz sakea luze-luze, 7tik Amaiak eraman. Hor hor Ainoak zaitankak ez zitun behar bezala jarrita. Etzen ikusten ez, aparteko zaitasunik zuen pilota, igual, hor pilota jesten edo mozten hasi da, eta hor ez du eskun behar bezala sartu. Guain ikusko du ez, Maik saketik sake ona dauke, asko nazten duen pilotarie da, eta ikusko du asmatzen dune berake saketik mine iten. 1-5, markagailun, Mai sakera. Zabalea sakea, Leire ezkerrez, oso ongi eraman. Maik atzea, pixka gelditu intzaio pilota, beste aukera bat Maientzat, dejada altu txamarra, Ainoak ongi atzeratu, Amaiak atzea, altu. Berriz gerri jota hor 4 kuadro inguru arte, Leirek jaso, Mai sartuko da jokoan, moztu gerri jota, Leirek jaso. Eta hor Mai jesten hasi da, eta hor bera joan zaio ez. Bikote urdinen, Leire ikusten da oso sendo atzealde hortan ez. Mai saiatzen nahi da behartzen, baina momentuz arrakalai gabe da pilotan, dena eramaten.
oso seguru jokatzen nahi da, eta gero bueno, pixkat zuloa bilatu behar denen, bikote gorri hortxe utxeiten nahi da, ez? Zuloa ezin bilatuz, goaingoan txapazpira joan zaio Mairi eta geixio barkatzen hasiera honetan bikote gorrie. Sake ona, pixkat geldituko zaio Maiari, eraman, hor zabalea Ainoak, jokaldi hona zen, bikain indakoa, zabaletik zabalea, baino txapara alde indio, ez? Horrez deus esateik, sake bueltan ongi aprobetxatutako jokaldie, gainen bazen batanto izango zena, baino utxigatik badare goengoan txapara alde indio. Mai. Botea lau kuadroan eragin, sake motza, txostan bile, leirek arazoik ez. Amaia ezkerrez azkenen, Ainoa sartuko da. Moztu. Maik ongi bikain jaso. Leirek atzea. Amaiak eraman. Ongi atzeatu Ainoak. Maia jaso. Leire bikain. Alture askoki, baino gehiagi atzeratu gabe, hor alture manda pilotak indarra galtzen du, ez? Hor Amaia berare zalea da, ez? Pilota asko arrotzen. Atzeatzeko baino egie da, pilota klaseok, erdiko frontis erdin jota haueki ateatzen diela, ez? Altura asko maten zaionen, bote arroa ikendo hor indarrik gabe gelditzen die, eta aproposagoa da pilotokin hankata jokatuz, pixkat frontis erdie baliatuz, min gehiago iten da. Zazpi eta bikote urdina aurretik. Sake osona. Amaia bikain eraman. Beste jokaldi alegin bat, eta horrai da, ez? Egie da hasieran asmatu jola, aukerako pilota gelditzen zaiola sakea oso ongi baliatzen nahi delako, baina guain bi segidan, bat txapara alde indi hor zabalen indakoa, guaingoare txapatik nahiko gertu, baina txapa azpira, ez? Eta horrek arnaskune txikie bikote gorriri, beraiek Maik behin tanto ikin gabe jarraitzen duen arren, bikote urdinen hiru utxegiteoik, momentun markagaiun gorrintzat baliogarrik dien tantoak. Sakea txostan bile, hori, horre asko bilatzen da Maik sake mota hori, ez? Duda eitea atzelarik txostan jo eta pixkat ateratze ote den ezkerpareta hortatik, edo goaingoan duda hortan gelditu da Leire, ez? Pixkat zabaleago jarrita zeon, eta gero ez edo azken momentun txost hori jo, eta ezkerparetan gelditu da pilota. Lau eta zazpi, Mai sakera. Sake ona, ezkerparetan sartuta. Maik atzea. Eta horra Amaiak berriz gehiegi zabaleratu du, ez? Amaia berare, normalen baino gehixio utxe egiten nahi da hasiera honetan, ez? Badauzke gora joan dako pilota pare bat, hemen zabalen beste pare barea atera zaizkio, ez? Marratik kanpora, eta zortzi eta lauen lau bat utxegite pilatuta badauzketa desente, ez? Bera izateko egiesan nahiko pilotari sendoa da. Normalen oso ongo utxe egiten duen pilotarie, eta hasiera honetan zalantza gehixiokin ikustegu Amaia bera. Erdi-erdiko sakea, Amaiak eraman. Hor Maiteke berak zaletik zabalein dako jokaldi ozta, ez? Maitek berak ikuste zalantza txiki ere indula. Ia hortan eskua altxatzen, ez? Oso txapa gainen izan da.
soinuik behintzat ez da entzun, eta tanto nahi hainoan eskutik. 9 eta 4 momentu honetan, bikote urdine aurretik, eta ikusten da sensazioz, bikote urdine oso sendo, berea onginez, egida Ainuak hor erasoan utxe ite batzuk inditola, Leire atzetik berriz oso sendo, inongo pilotaik eta inongo momentutan utxein gabe. Eta bikote gorrin, zalantza gehiago ez, Amaike amaitzea ez do lortu guanjik, tantoik Amaiak utxe egite batzuk pilatutxo, Amaik besten bat badauke, eta momentu bostantoko alde hori badao markagaiunea guain, elkarrekin hitzein da, elkar pixkat animatuz, berriz lortzen duen partidun sartzea, eta bikote urdine berea iten ongi seituko do ez. Kantxan berriz bikote gorrie prest, aurkizanen da bikote urdinere lanerako prest. Eta guantxe ez, hor markagailu erdira urbiltzen nahi honetan gakoa ez, bikote gorrie pixkat partiduri eustxi eta hor sartukote den, edo bestela bikote urdinek markagaiunde aldeiteko aukera eukiko do. Sakona bikain Amaia, baino ez dio nahiko harremanez, eskue oso ongi sartu dio egida pixkat motz gelditu dela bukaeran, atzea xio jarrita zeola. Baina gaurkoan Amainoa sakekin mineiten ez, zuzenen ez bada, bigarren pilotaka da oso aurren gelditzen zaio. Eta hor gaurkoan etekin ateratzen bere sake honorreri. Baina ezker pareta asko jota, Amaiak eraman. Irekatzea. Amaia guain bai ongi, gerri-gerrin jota, ezker paretan sartuko da, baina Leire bikainatea. Aiu moztu. Leire giaso. Maiu berrizatzea. Leire osongi. Nor baino nor gehiago bi atzelarik. Baina pilotaka dau bikaine Leiren eskutik ez. Nik uste gaur Leire horratzetik isilik aldetxoa markatzen nahi dela ez. Oso seguru da bile, pilota eskun sartuz, ongi atzeatuz, guain ezker paretan pilota bikain sartu do ez. Eta Amaia zalantza gehiokin ikusten da. Lan gehio iteare tokatzen nahi zaio, saketik hasita pixka salduta gelditzen delako bikote gorrie, eta hor maien lana izango da guain ez, launei laguntzeko asmotan, pixka atzea xio jarri, lau kuadro ingurura atera, Amaiari lagundu, eta hor bere dinamika hori aldatzen saiatzea. Atzea Ainuak gerri jota, Amaiak eraman. Berriz ezker paretan, Ainuak eguko do guain erasora pasatzeko aukera, ongi moztu, Amaia giaso, Leire ezker pareta joz, Amaiak eraman, arro, bost kuadro territik, Leire ezker pareta bilatuz, erra pilotaka da, Maik jetxi, Ainuak deja da, Maik eramateik ez. Hor ikusten da, guaingoan saiatu da Amai atzea batea eta launtzen, eta baino egia da, Leirek bikain jarritako pilotaka da izan dela hor ezker paretan, eta urrengo pilotaka da Ainuari oso aurren gelditu zaio, eta gero hor bukatzen artiste da, eta ongi da bila gaurkoan hortan. Markagailu momentu enten alde handie, 12 eta 4 urdinek aurretik, eta ikusten da ez, bikote urdine oso sendo, beraiena onginez, eta gorrik zalantza gehiokin.
Ainhoa sakera, Maiak jaso, Ainhoa kongi bildu, Mairi pixkatero horintzaio, Ainhoak eraman, Maik ebai, Ainhoa boleaz erdizabalea, Maiak jaso, Leire hor da, Amaiak boleaz eraman, dejada txokoan, txostan bile, Maik jaso, beste dejada bat eta tanto ez. Hor, oso tanto moitu ikusi du batzuk erasoan eta bestek defentsalanen, baina egia da ba Ainhoa hor bat kuadro terdinguru hortan pilota gelditzen bazaio oso arriskutsu dela, oso ongi bukatzen nahi dela azken denboraldi honetan harrapatu hala eta hori ba bueno hortik ateratzea zaila da ez eta bikote gorrik ba momentu honetan zuloik ez da ikusten eta harrapatzen duna ba bikote urdinek ongi bukatzen dunez ba bueno markagailun aurrea bikote urdine alden da isintekin momentu honetan. Maiak jaso, dejada berriz, Maik indarrez aurrea, boleaz Leirek eraman, Maik atzeatu, Leirek jaso, bikaine Amaian pelotaka da, Leirek ebai, ezkerretik ezkerrea. Oain ezker pareta bilatuz, beste pilotaka da bikain bat, Amaiak jaso. Gerri-gerrin jota, Ainhoak atzea. Moztu, Maietako da launtzea, eraman. Oso pilotaka da ona, Amaiak jaso. Txokoan dejada, Amaiak, horre, bai, ongi herritako jokaldia izan da, Amaiak ikusi dio ez, intentzioa bazekin ba txokoan ustea zela, baina ongindako jokaldi ezen, eta Amaia ez dakit aiatutan ikustere erasora pasatzeko baliatu nahizula ez, Amaia ire gustatzen zaio horra aurrea joaten denen ba beste jokaldi bat inez ba tantoa bukatzea, eta goengoan ba bueno, nik uste ongi iritsi dela, baina ez zaiola ba eskunpi eta behar bezala sartu. Ainhoa sakera, sake ona, Amaiak jaso, moztu, Maik eraman, Amaia bost kuadro terdingurura, Maili, boleaz Ainhoa, dejada txokoan, beste dejada bat Ainhoak, eta hoi hobea ez, horre egie da. Ainhoan zuloan sartzen diela askotan, beraiei ba jokaldik edo kontraerasoan jokatuz, eta hor oso arriskutsua da Ainhoa ez. Nik uste bikote gorrik ba pixkat estrategia aldatu ardula ez, pilota aldatu, hankata jokatu, luzeixeo, albedela Ainhoa Leiren eskubi hori bilatu, eta bueno, zalantza gehixo ere egin bikote urdinegan ez, oso ongi dabil Leire ere eroso ratzetik, eta Ainhoare aurren bikain ez, beraien aldetik bat partidu handi jokatzen nahi die, eta momentuz hori nabarmen aldatzen da markagailun ez. Horre ezkerparetan gora alde indio Amaiari, erresto hona zen, baina ezkerparetan gora joan zaio, eta bueno, markagailun alde handie momentu hontan. Beste atxeen aldi bat gorrin eskutik. Hor Maik paretan kontrapa golpen bat hartu dola antzeman dileke, baina bueno, golpea hundixegoa due barrunez, azkenen ezin bilatu ez, partiduri ba, bueno, sare hortatik ateratzeko modue, ongi delako oso bikote urdine eta gorri, ba, bueno,
tarteka bai bere maile ematen, baino zalantza gehixiokin dago, ez? Eta orduan, bueno. Eusten dioan animoai, behintzat saiatzen dien markagailue itxuratzen, badakiu garrantzitsua dela, ez bakarri puntue lortzea. Puntue lortzez gain, iken den tanto kopuru ere oso garrantzitsua da. Orduan, bueno, saiatu barrauke bikote gorrik, alden tanto gehien egiten. Ainhoa sakera, Amaia zazpiko adorotik. Hemen egie da, bueno, beste zaugarri badula ez, hor alture gutxi dun pilota lekue da, ezin da gehiagire arrotu. Sabai oso gertu daukelako, eta guaingoan ongi errestatu harren gora aldein dio. Hor ezakite maiteko nahi mando, maik juzenez, txapan izan ote den jokaldi hori, egia da ozta izan dela, izan bada gainen, eta bueno, soinuik behintzat hemendik ez du haitu, zalantzakoa izan ziteken, mai bertaxio zeon, eta aitzeko gogare bai, edo ikusteko gogare bai txapan ez, azkenen, bueno, dena ateratzen ari zaioa, bikote gorri hortik ezin ateraz dabile, eta momentuz markagailue oso erraz damakie. Maia beste sake bat, agoengoan bain ikusteko hain konfiantza galdu dula errestoan ez. Ongi errestatzen duen pilotari da, normalen arazoik ez du izaten errestoan, baina gaurre, bueno, frontoien ezaguarrikin, pixkat zalantza gehixiokin dabile, eta hori igartzen da gaurko partidun, ez? Saketik zuzenen Ainhoak lortu diton sake oikin, eta gero, bueno, zuzenen ez dienen, ozta iritsi dien pilota oikin. Ezker pareta deixente joko du pilotorrek, baino, txort indo azken momentun, ez? Azkenen beti esaten duna, baina, bueno, markagaiun aurretik dihoan nahi sorteke normalen laundu iten dio, olako pilotak gaizketeratzen dienen, edo zalantzako pilotak dienen, dena urdinen alde izaten da, markagaiun aurretik dioanan alde, eta, bueno, gaur itxure guzti dauke ez, partidu oso errez iraziko dula bikote urdinen. Beste sake bat, eraman Amaiak, Ainhoak atzatu, Amaia bildu. Hoxe guantxe ez, leirei erori zaion aurreneko pilota. Hortze bilen partidu guztin pilota bakar bat galdu gabe, oso sendo, 20. tantoan izan da galdu duen lehen pilota, horrezkun etzaio pilota behar bezala sartu. Eta ikusko du ez, gorrik erreakzionatzeko bidea baduen, hor pilota aldatuta. Eta maik bintzat saketik lortzen badu min pixkoat itea, edo bere jokue ateatzea, guain bere txanda izan liteke ez, batez bueno, bere ritmoa markatzea lortzen bado eta asmatzen bado errematen. Erdi-erdiko sakea. Eta hor, Zabalen deja daitea joan da ez, eta atzetik zoazenen, bueno, zai da konfiantzakin botatzea olako jokaldik, badaki Zabalen deja da bikain iten, egie da, bueno, iruterdin ere bat zeola ez, hankak jarrita, ez zaio pilota hori atea, eta bueno, 21. 21 eta 5, eta azken sakea Ainhoan eskutik.
mai sartuko da hor launtzea, baina bueno, ez da egoki sartu 22 markagailun, bueno, nik uste gaur partidu handi espero ginula bibikote handin artekoa, bueno, binakako txapelketak aztertzen badie biek lan handik indako bikotek dielako, uda sasoien gaude, partiduk hola ateratzen die batzuta, baina egia da, bueno, gaur bikote bakarra ikusi dugula kantxan, urdinek berea oso ongin duela, baina gorrik gorrik ez duela bere eune izan ez, batez Maia zalantza gehixokin ikusi du, Maik bueno, erasoan saiatu denetan asmatzeko bideik ez doin, eta bueno, nik uste ez dela gorri neune izan, urdinek naiz eta lanak oso ongin, orduan bueno, bueno, pena izaten da normalenez, hola, bueno, festetate horreit taulako markagailuk ematen dienen, jendea pilota gozez gelditzen delako, baina, bueno, gure hola izaten da ez, eunek izaten die hobekita okarsio moldatzen gala, gure une, ez denen izaten zai izaten da ez, Maia ematea ikusko dugu hain ze kontatzen duen lau protagonistak, urdinek nik uste, bueno, bere haien ongin da pozik egongo diela, eta gorrik aldiz, bueno, triste ez, mandako Maiakin eta atera zaioan partiduki. Bueno, zorionak neskak, zuen aldetik oso partidu ona, nik uste biek oso ongi bilizatela, eta hasieran alde handi hartu duzuela eta beraiek pixkoa partidutik alde induela. Bai, hori da, hasieratik, bueno, ari joan gara markagailuen eta horrik asko pesatzen dago ez, atzetik doan bikoteari. Eta, bueno, gero frontoi askarra da, jartzeko kostatzen zen, eta, bueno, igual gu gero saketik min indot, eta gero, bueno, alnauen guztiek errematau dodaz, onde urteinataz, urten alziren beste batzuk txarrak, baina, bueno, aprobetxau behar zen, txapelketan gauz, eta puntuek oso garrantzitsuek dire. Leire, atzetik oso sendo, partidu guzti nik uste 20. Tantoan galduzun pilota bakarra hoxe izan dela, oso partidu ona izan dela zure aldetik ere eta pozik aurkoan indako lanakin. Bai, egixe esan frontoiarean naiz oso eroso egon, kostaukat bizkat pelotiai botia hartzia eta baina behintzet esan dut bat gehiago itxea eta behintzet ez faiatzia eta nahiz eta bat faiau bestiak nahiko ondo jundia ez eta eskerrak gaur oso ondo bukatu ditu tantuak aurrian eta gero hori atzetik aldoten dana indot eta posek lortutako puntuaken. Bueno, neskak hau da zuek irazten zuen 3. partidue, markagailuri beidere garrantzitsue da berasai beide lehen bisailkatu pasatzen dielako eta ordu, bueno, pauso handie final hortari beida. Bai, oso ondo hasi bintzet txapelketia eta beste partiduak ondo juten dian. Oso gineskak, urren arte eta ongi segi. Eskerrik asko. Bueno, neskak, gaur ez da zuen eune izan, egia da beraiek hasieratik oso ongi sartu diela frontoira, Ainoak saketik mina handia indula eta gero pilotaleko azkarra izatek, bueno, berari mesede egiten dio eta gaur beraiek asko asmatu du eta zuek zuen Maietik pixka berago ibilizatela. Bai, hori da ez, hasian sartu gea biok ongi partidura, baino gero irten gara guztiz eta Ainoa oso ongi zebilen saketik eta dena, eta bueno, alduguna egin dugu, baino ez zinezkoa izan da. Hori Mai, saiatu zapiskoat ez, beste ritmo bat jartzen, baina egia da saketik mine egiten zula, aukera askokin etzala ibili eta aukera eukizunetan asmatzea kosta zaizula eta gaur garaipen argi lortu du.
Bai, bueno, nik esango noan, asean bastante ondo sartu nahiza, behintzat txispak egin ikusi naizela, baina gero nik uste dut Ainoak asko asmatu abela esan duzu moan sakiakin, gaina frontoi oso bizia zen, biok bagenikon saketik mina asko ingo ginala, baina bueno, Leirek gehienak eraman indozta eta Ainoa gaur. Nik uste dut bai saketan eta jokuan nik uste dut bizitasun gehiago eman da bela eta zorionak eman bakarrik. Bueno, txapelketa zen hemen bukatzen zuentzat, egia da markagailu ikusita aberasak ere zer ikusi eukiko dula, baina segi beharra da, hurrengo partiduke horre honen die eta animo asko biei. Ba, eskerrik asko. Bueno, hauxe izan da gaur Deikaztelutik eskaini duen partidue, egia da ilusio handikin etorri gala guretzat pilotaleku berri ezen jende asko hurbildu da pilotalekura, baino uste baino partidu erosogoa izan da bikote urdinentzat ez. Pilotaleku azkarra da, ongi baliatu du hori Ainoak ohidu modun, holako pilotalekuk batez esakekin mine handie iteko baliatzen ditu, eta merezitako garaipena, eta hornaino gaurko Udara CaixaBank partiduk emanduna, bihar plazaz plaza itzuliko da, beste bi jaialdi handi dauzkegu aurretik Legasan eta Arazuri, beraz, hori zuzenen ikusteko aukera ez den eze honen, hurbildu bai Legasara bai Arazurira plazaz plazako partiduik ikustea, eta datorren hasten Udara CaixaBank ere itzuliko da kasu hontan haiegitik. Besteik ez, atxalde ona pasa eta hurren arte.